Bihotz horietako gaixotasunak gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan eta Gipuzkoan dira bigarren heriotza kausa. Lehenengoa emakumezkoengan. Bihotzezen egin duguna da 2012tik hona gertatutako infarto akutu guztiak jaso eta datu horiek aztertu. Zer ikusi dugu? Ikusi dugu, gaur egun emakumezkoek bihotzekoen 30% suposatzen dutela. Ikusi dugu, bataz besteko adina emakumezkoengan 10 urte zaharragoa dela. Hipertentsio gehiago dutela, arrisku faktore klasikoei begiratuta, eta aldiz erretzaileak gehiago direla gizonezkoen artean. Egun beste gauza bada, emakumezkoek atzerapen gehiago jasotzen dutela tratamentuan. Arrasteria zabaltzerainoko dijoan denbora horretan. Bataz beste, 30 minutuko aldea dago gizonezko eta emakumezkoen artean. Denbora horretan, bi talde banatu behar dira, edo bi alor banatu behar dira. Bat, emakumezkoek beraiek duten atzerapena eta bi, sistemaren atzerapena. Sistemaren atzerapenean sartzen gera gu. Batez ere ikusi dana, eta ez da hemen bakarrik gertatzen den gauza bat, adibidez, Estatu Batuetan Circulationek urtero ateratzen du ale bat honi zuzenduta, eta ikusi dena dela kontzientziazio falta, profesionalen kontzientziazio falta. Izan ere klasikoki, beti pentsatu izan dugu eta beti erakutsi izan digute, eta igual inoiz ez dalako ikuspuntua hor jarri, bihotzekoak gizonezkoen gauza bat zirela, eta hori ez da horrela. Euskal Autonomia Erkidegoan bihotzezen ikusi dugun bezala 30% dira, egia da karakteristikak edo ezaugarriak pixka desberdina direla emakumezkoetan eta gizonezkoen artean, baina sintomak ez. Badago ikerketa bat, Virgo izenekoa, eta hor ikusi zen gizonezkoen 89%ak kontatzen zuen lehenengo sintoma bularreko mina zela. Eta emakumezkoen 87%ak ere bularreko min, estutasun, presio hori kontatzen zuela. Hala eta guztiz ere, hartatzerako orduan, emakumeen 56%ari bakarrik eman zitzaion garrantzia eta pentsatu zen hau bihotzeko bat izan daiteke, eta aldiz gizonezkoen 66%ari. Zer dago horratzetik? Klasikoki pentsatu izan dugula, bihotzekoak direla erretzaileetan, gizonezkoetan, tentsio altua daukatenetan, eta hori dana gaur egun emakumezkoetan ere gertatzen da. Garbi dago, lehenengo egin beharreko gauza dela, pentsatu. Pentsatu aurrean daukagun emakumezko horrek bihotzekoa ere izan dezakela, eta lehenbailen elektro bat egin. Nik zer egiten dudan adibidez, garbi dago nik azkenengo puntuan jasotzen ditudala emakumezko horiek hemodinamista bezala, garrantzia ematen diet bat bira deitzeari, hau da, berandu etorri direnean edo esaten diet, jakin lehenengo bihotzeko molestiaren bat, edo bularran estutasuna nabaritzen baldin badezu lehenengo egin beharreko gauza bat bira deitzea. Ez hasi beste edozer gauzatan ez deitu beldurri gabe bat bira, eta gero indarra ematen diet prebentzio kontuei, erretzeari uzteko, tentsioa, kolesterola eta azukrea eta betiko arrisku faktorei ez saiheste egiteko, baizik eta indarrez aurre hartzeko. Ondorioz, segun eta ze momentutan eta ze mediku espezialitatea daukazun, egin beharreko lana ere desberdina izango da. Ezin duguna ahaztu da, duen garrantzia.